1919. Lehen Mundu Gerra bukatu berri da. Rosa Luxemburgok Alemaniako Alderdi Komunista sortzen du. Handik 15 egunera hiltzen du gobernuak. Robert Bine Kaligari doktorearen gela filmatzen hasten da. Bien bitartean, aita Damasointza eta aita Buenaventura Kaputxinoek zeruko argia hilabetekaria sortu zuten Iruñean. Handik bi urtera, 1921, egungo argiaren bigarren adarra sortu zen Donostian, informazio orokorreko argia aldizkaria. Euskal kultur usaina zuen guztia eten zen 1936ko gerran. 1946 eta 48 artean, argiaren 15 zenbaki egin ziren Venezuelan eta New Yorken. Baina panorama etzen suspertzen hasi 60ko eta 70ko hamarkadetara arte. 1963, Valentina Tereshkova bihurtu da historiako lehen emakumezko kosmonauta. Martin Luther Kingek I Have a Dream oihukatu du Washingtongo protesta erraldoi baten ostean. Bien bitartean, eta Agustin Ezeizaren bultzadapean, zeruko argia berpiztu da, oraingoan astekari gisa, kazetaritza modernoa eginez. 1976, Tunisian Star Wars filmaren lehen estena filmatzen hasi dira. Adolfo Suarez izendatu dute frankismo osteko lehen presidentea Espainian, eta Segoviako kartzelatik 29 presok alde egin dute. Urte horretan egingo du jauzi zeruko argiak egunkari formatutik egungo aldizkari itxurara. Udaberrian, Amparo Arangoaren gorpuz torturatuaren argazkiak argitaratuko dituzte. Sentitu nuna izan zen, bueno, ba zeruko argia magazin bihurtu berri hori bat baten ezagun egin zala, erreferentzia bihurtu zala argazki hori ateratzeagatik, ezta? Eta hori, nire ingurun, hori orduan kazetaritza ikasten Nafarroko Unibertsitatean Opusen, eta hango ikaslek ere enteratu intzien, ez da revista zeruko argia, fotos de tortura, tal. Hori dana, ez, izan benetan hori izan zen, lezuarrezko eskupen, ezta? 1977, Augusto Pinochet diktadoreak alderdi politiko guztiak desegin ditu Txilen. Elvis Presley hilda, 42 urterekin. Hamarkada loriatxu baten ostean, zeruko argia kinka larrian da, kazetariz eta arpidetzez odolustu delako. Egin tadeia sortzen aizian momentuan, zeruko argia ustuta gelditu zen. Zeruko argian gelditu ginen konsientzi osokin, beharrezkoa zala euskera utzezko edabideari eustea. Eta arten ez genduken elebidun deitzen zien edabide hori esperientziarik, baina ez dakit susma bagen duen, baina elebitasune nola gauzatuko da. Etzan garbi ikusten hor euskarazko kazetaritzak jarraituko zonik bere osotasunen, ezta? 1980. Ian Curtis Joy Divisioneko abeslariak bere burua urkatu du, eta Mark Davis Chapmanek John Lennon hildu New Yorken. Realak Espainiako liga irabaziko du lehen aldiz denboraldi horretan. Zeruko argian ere badira nobedadeak. Kaputxinoekin apurtuko du, desadostasun editorialek eta pilatutako zorrek eragindako tentsioagatik. Orduako marxismoa pixkat ikasita gendun, bagin nituen Vietnam, Argelia, Kuba, bestea, Gisele Halimi, zerak, apaiz obreruak, giro oso aberatza zion ideologizazio aldetik. Kaputxinoek etzuten onartzen sortzen aiginen zuloa, oso alternatiboak bilakatu ginen, nahi gabe. Ba, egin deia, punto diola garaia, ere, hori danak, elebiduna zian, baina batez ere erdera zian. Hori bihurtu zitzaidan niretzat iparrorratz bat. Frogatzea, etorkizuna euskara utzezkoa izango zuela euskal prentsak edo etzuela izango. Arrazoia zuten borroka galdu batean genbiltzala, etorkizunik etzuela, produktu txarra egiten genuela, horretan, objektiboki eztabaidatu ezkero arrazoia zuten. Orduan, gure apustua beste bat zen, zen zerbait vitala, ideologikoa eta politikoa. Gerra egingo dugu eta ia irabazten dugun. 1980, Moskun lehen McDonald'sa ireki dute. Berlingo harresia suntsitzen hasten dira ofizialki. Margaret Thatcherrek dimisioa eman du. Urte horretan sortzen da Euskaldunon egunkaria eta Argiako taldeari zuzenean eragiten dio horrek. Asko joaten dira egunkari sortu berrira. Debate horietako bat
zen ea argia itxi behartzen edo ez. Bi gauzak ateatzeko gai izango ginen edo ez. Ez, ez. Eta ea Euskal Herriak, nolabait esan da, ea Euskal Herriak beharko zuen argia bat, bai. Egunkaria, behin egunkaria egonda. Egonda. Ze jende geldituko zen argian, eta ze jende joango zen egunkarira, baina handik sei hilabetera bueltatuko zen argiara. Horre egon zen planifikazio bat. Hori dana prepatu behin. Egon zen planifikazio bat eta izena bizenekin. 2006, Evo Moralesek hidrokarburoak nazionalizatu ditu Bolivian. Emakumeek lehen aldiz hartu dute parte Donostiako danborradan, etak Sueten iraunkorra abiatu du. Bien bitartean, argia komunikabide multimedia bihurtzeko prozesuan da, idatzizko eduki guztiak sareratzeaz gain, ikusentzunezkoak ekoitziz eta saretuz. Hain justu ere, Evo Moralesi, Amets Arzallusek eta Txomin Txuekak egindako elkarrizketa izango da bideoan jasotako lehena. Zerrenda handia etorriko da gerora. Hitzetik ultzera edo zautela bertsolaritza saioak, beranduegi informatibo satirikoa eta abar. Iriki genitunean Facebookak eta Twitterra eta YouTube eta olako kontuak iriki genitula proba bezala, ez genekelako ezer galtzeko. Helburua da referentzialtasuna sortzea irikitzen diren esparru berrietan. Doain eskaintza bazan, zerbait, aber, nork pagatu bartzuen edukiengatik, baino intuizioak esate zegoen hor bai ala bai egonen bertzala. Ba, batean konturatzen zara, ba, bueno, ikusentzunezkoek beste esparru batzuk irikitzen dizkizutela eta beste publiko mota bat ere, ez? Beste hau ere bada argia, ez? 2019. Donald Trump izeneko tipo bat da Estatu Batuetako presidente. Kutsu xenofobo eta arrazistako alderdiak goraldian daude mundu osoan. Eta ofizialki desegin da, Inigito Txapelpunkek Dantzan Go realitian hartu du parte. Argiak ere bere bidean jarraitzen du. Azken urteetan buru belarri jardun du Euskal Hedabideen ekimen elkartearen sorrera eta garapenean. Bilboko Mdolo Moidole elkartearekin edo elarekin batera proiektu txikiak abiatu ditu. Argiako lantaldeak euskal kulturarekin eta gizarte eraldaketarekin konprometituta jarraitzen du, kazetaritza librea lantzen eta aldarrikatzen. Gure balore nagusia zein da? Pues, independentzia. Usteet argiako irakurleak estimatzen dutena hori dela, ez? Gauza asko irakurtzen dituztela argian eta argian beste inunez, ezta? Eta inizko konsensoik handiena duenean, badatoz argiako hauek eta oso bestelako diskurso eztabaida batzu mailan gainean jarriz, ez? Gure funtzioa eta misioa hori dela, ez? Osea, gizartean dauden gaiak, eztabaidak, kritikak eta incluso botere desberdinen eguneroko lanaren jarraipen zorrotza egitea tokatzen zegoela medioei, eta hoi egiten dugun bitartean denok ateratzen gala irabazten, baita vigilatzen ditugun boteregun horiek ere irabazten ateratzen dira, ze behintzat badaukate bueno, ondo funtzionatzea behartzen ditun norbait ez. Gaur egun jendeari normal iruditzen zaio euskal prentsa euskaraz, euskara hutsez izatea, hori da, garaipen historiko bat, eta gira esan, ni hasierako urteetan behintzat, horko partaide izatea, da nire bizitzan izan dudan arrotasunerako arrastoa importantena. Gure ustez, zer nolako gizartea eraikitzen aginen, lehen uste nun minoria ginela. Eta kontuatzera izan anedota izan gehala. Beharrezkoa, baina anedota. Zen herri hau, Telecinco da. Sentitzen naiz, hori, sokadantza baten bezala. Batetik gure aurrekoi esku eman da, Mikel Atxaga eta konpainie. Eta bestetik, ba, bueno, ba, geroztik etorri zienai eta etorri dienei eta gaur egun daudenei, ez? Eta uste dut hori, ehun urteko sokadantza hori dela, ba, euskal kazetaritzaren historia islatzen du izan dan hartan. Fraileen gonapetik, ba, gaur egungo, ba, autonomia hortara.